digestio aparatuaren bidez eta odol zirkulazioaren laguntzarekin, janariak dituzten nutrienteak bereizten dira eta zelula guztietara eramaten. Digestio prozesuan hiru fase bereizten dira. Aho fasea, urdail fasea eta este fasea. Ahoan, digestioan gertatzen diren lehen eraldaketak sortzen dira. Janaria murtxikatzen dugu eta listuarekin nahastuz elikadura boloa sortzen dugu. Elikadura boloa faringetik eta estegorritik zehar urdailera iristen da. Urdaileko paretek jariatzen dituzten urin gastrikoek proteinak eta karbohidratoak desegiten dituzte eta ahia moduko ore bat sortzen dute. Ore hori, piloroa zeharkatu ondoren, este meharrera igarotzen da. Ore hori, este meharrean sartu orduko, gibelak behazun besikulan pilatu dituen urinekin eta areak isurtzen dituenekin nahastu ondoren, gehiago deskonposatzen da. Esteen paretek, este urina izeneko beste urin bat isurtzen diote, orearen nutrienteak edo mantenugaiak bereizi arte. Nutrienteak odolera igarotzen dira, este meharrean dauden zain kapilarren bidez. Hondakinak berriz, este lodira igarotzen dira. Bertan, ura eta gatz minerala xurgatzen zaizkie, eta geratzen den hondakin solidoa, gorotz itxuran uzkitik kanporatzen da.